Kaixo Asier, gu jakintza ikastolako ikasleak gara, eta elkarrizketa bat egitera gatoz. Gu gertu bizi garen arren, ia ez dakigu ezer aramari buruz eta ikastera gatoz. Zakarra nola berziklatzen duzute? Bueno, araman hiri-hondakinak berziklatzeko, berrebiltzeko ia sistema berri bat jarri izan, eta orain egiten duguna da bai organikoa eta bai errefusia atezate biltzen ditugu, organikoa astean 2 aldiz, errefusia berriz astean behin, igandetan, eta papera eta ontzi harinen kontenedorek dauzkagu kontenedoretan guain arte bezala, mistu esango nuke. Orantxe jaso ditugu datuk iazko urteko, eta 96 baten berriztatzen dugu, berziklatzen dugu hondakinak. Eta jendek errespetatzen du? Bueno, batzuk gehiago, beste gutxigo, Aztarguztan bezala hemen daude errespetu gehiago daukatenak, baina, bueno, orokorren esan daiteke hemen guztion artean, Aramako herritar guztion artean hartutako erabaki bat dela, eta orduan, danon arteko erabaki bat izanik, gehiago errespetatuko dela uste denik. Araman ze ohitura daude? Ohiturak, hemen ohitura, hemen egia esan bizimodu gehientsuna ordiz egiten dugu zuen herri. Egiten dugu, eta ohitura gehiagire ez dakit, festatan igual zerbait esatetik gazteinak jan egiten da, horrek urtek eta urte damazki, eta bestela ez dago Festatan ze tradizio daztezu? Hoxe, gazteinak jan izango da segurun ere, Goierri mailan Araman kokatuko dan ekintza bat, ez dakit esaten zenbat urte zango, 50-60 urte, 70, 80, ez dakit, urtez urte ematen dela, azaroak 10-en, 300 bat kilo gazteina erretzen dira, eta bestela, betiko kume joku, kumentzako jolasak, parkea, erromeritxon bat. Aramako biztanleak zaharrak edo gazteak dira, zure uste zergatik? Hori azkenen ziklo, esango di pentsatzen denik, ez? Guain dela 5 bat urte galdetu bazen duen zaharrak esango nizun, zeti nire etxen bertan 3 baizeden iaia egun urtekok. Guain falta dira. Orduan, pixkanaka, jende berri etorri da pixka bat, umek jaiotzen nahi dira eta gaztetzen nahi dela esango nuke. Nola iritsi zinen alkate izatera? Hau, kondutan auki horrezu hau berri txiki badala, 210 iztan bakarrik da. Orduan, hemen, esango nuke adibidea jartzeko izan barko lukela zuen etxeko portala bezala. Zuen etxen, egongo da, bat emat ardu daune, urten, egiten duna, ez dakit nola ditzen zaion, administrador de portal edo alko zerbait, hemen berdin jokatu beharko nuke, eta tarten behin, tokatuko beharko litzai guke, baten bati, lan hauek egitea. Montan nahi tokatu zait, eta espero gaurrungon nahi izatea. Zuk zergatik nahi zeruen Araman bizi? Ez nuen aukeratu, bertan jaio nintzen, eta, bertan ohitu naiz, herri txiki bat, lasaia, aldi bateteo, berdetasune, ez nitzek hemendik ohituko. Ez nuke jakingo ordizi baten adibidez hainbeste jende artean bizitzen. Ni bakartikoa naiz pixkatzu baino. Alkate izatea zerbait aldatu duzu zure bizitzan, zergatik? Alkate izatek egin ditena da 4 urtetan lan asko pilatzea. Alde batetik gu herri txiki izanik ezin dugu alkatetza bakarrik bizi, ezin dugu alkatetza gure lan bezala hartu, orduan lanea junbarrakago beste guztia bezala xe, eta bai konpaginatzea alkatetza eta nire lana, eta gainera 2 ume txiki dauzketela, izan da, lan asko izan da. Azken urteetan pertsona asko etorri dira Araman bizitzera. Zer eskaintzen diezue? Nik uste honea etortzen danak bilatzen dola lasaitasune. Azkenen ikusten den paisaia, landa eremu baten bizikea, ez dago zarata aldetikan lasaitasun badago, ez? Nik eskatuko nieke, eskaintzen duguna baina eskatuko nieke, honea etortzen bali azkenen 200 biztanle bakarrik jende gutxi gea eta parte hartu beharra dela, ez dela loitea bakarrik etorri behar, hori eskatuko niekela. Zein da baskeririk famatuena, zergatik?
Baserri famatuena, ziazu pentsatzen pixka bat. Hemen daude, baserritik bizi diren, bertatik bizi diren hiruzpalau baserri badaude. Batzuk lorata dedikatzen die, beste badau ganaduakin behiatan dedikatzen dana, beste badau letxuak eta barazkiak egiten dituna, hirurik izango diola garrantzitsunak. Eta gero, badau 16. mendeko errota bat, Ibarez errota edo. Batzuk pentsatuko dute Ordizin dagoela, itxasun baina ez Arama da. Eta bueno, da oso ikustekoa, zatik da 16. mendeko hola, eta dagoendikan martxan dago, bertan dagoendikan hartoa egotu egiten dute, ibaian indarrarekin. Zenbat jende bizi da baserrietan gutxi gora bera? Baserrietan, usten nahi die baserri pixkanaka, ja baserri bat mantentzeare baita zaila da, aberek apenas dauden baserrietan, ez dakit, joiozu gutxi gora bera 20 bat baserri daudela Araman, biziko die 50 bat lagun gutxi gora bera. Azken urte hauetan zer aldatu da Araman? Araman zer aldatu da azken urte hauetan? Bueno, kanpotikan jende asko etorri da, azkeneko 10-15 urtetan, eta agian gure bizitzeko era aldatu da pixkatxo bat. Esango nukenik lehenago jendeak gehiago parte hartzen zula herriko ekintzatan, herriko dinamikatan, eta gaur egun, kanpotik etorri denak, eta gu ere baita kontagiatu egin gala beraien bizimoduaz, pixka bat pasota dela esango nuke. Une honetan zein dira Aramako premiorik handiena? Aramako premiak, igual arrotzeko modu bat badauket, bizigan herrin iaia denetikan daukagula, esango nuke, iaia denetikan. Eta gaina bizigea Ordizin ondon. Ordizin dazken abantaila guztiek esate bateako dazkagu oinez 5 minutu da. Orduan, hortatikan premia hola larririk ez nuke esango. Egi da, hemen adibidez, bat dituko zaigu oso relatibo dela, baina adibidez interneta oso eskaxa daukagu, Ordizikin konparatuta daukagu oso eskaxa. Ia internetez hemen lan egiteko problema dauzkagu, edo beste zerbait izatearen, eta herri handia batekin konparatuz, adibidez, gasare baita, daukagu gas bat zentralizatuta propanozkoa, eta oso garestia atetzen zaigu Ordizikin konparatuta. Eskerrik asko gure aldeko alderak erantzuta batik, Eskerrik asko zuei.